Iragan ostiral arratsaldean 35 gradu markatzen zituen kerizpean termometroak behasainen. Patxadan, zerbeza hotz bat hartzeko hobea mendian lasterkaritzeko baino. Dena den, korrikalariak gogotsu ziren. Sekretua ba ondo entrenatzea eta gero buru gogorra izatea ibilbidean zehar. Hiruko talde bagara, Josu, ez da buena agertu nahi, bermeotarra, Inez eta neu hirurok elkarrekin bai. Asmoa hirurok elkarrekin jun, mantxo eta epe barron bukatzea hoize da helburua. La primera vez que vengo y lehen aldia da eta bukatzea da nire asmoa. Kristoren adina, 33 ordutan amaitzea. 33 hora, hay que hacer. Esta prova muito conhecida en Portugal. Proba honek son handia du Portugalen eta horregaitik etorri naiz. Nire helburu bakarra amaitzea da. El único objetivo es llegar al fin. Zea holku emango zenieke hau. Ean eta ean, lasai hartu eta ean, eta bain bat izaten niona, bihar behintzat itzala bilatu. Ez da holku txarra Iker Karrerak emandakoa eta badaki zerbait amezketarrak mendiko ultratraien inguruan. Lasterketa hasi aurretik, denak ere urduri, emakumezkoetan Nerea Martinez iruindarra genuen favorito nagusia eta gizonezkoetan berriz, Javi Dominguez gazteiztarra eta Imanol Aleson azkoitiarra. Bai, korrika jego bero handia. Baina, bueno, zen, gode, ba, azkenean etortxean hartu behar da, eta, bueno, gaur hau tokau da, ba, honegin aurrean berko dugu. Eta ze asmorekin, irabazteko edo... Irabazteko asmoa, ez, azkenean zaila da, eta gaina, oain dela hiru aste Andorrako hain da, nahal, errekuperazioa ikusi egin behar, momentuan ondo sentitzen naiz, baina, bueno, orduak aurrean justela ikusiko da, bai, gorputzan nola reazionatzeuen, eta, bueno, ez, amen, no, esate hori, mucho gallo da, hamen. Bueno, pues... Duela bi urte irabazi nuenez, favoritoen artean sartzen naiz. Baina lasterkari eta lagun on asko daude. Etal zete da el calor? Gustoko dut beroa, gainera azken hilabeteetan izan dugun eguraldia ikusita. De frio, de lluvia... Ba, ja, azteko gokin, da, ez da urte negin esan daiko lasain hau, eta eguraldiare nahi gustokoa da, oza, que, bai, pozi. Asmorekin? Ba, asmoa ba, betikoa, aldan ondo nabukatu eta bueno, bintza ondo bukatzea, lesioi gabe eta minik hartu gabe, eta bueno, denbora ba, ateatzen dara. Txalapartari, bertxolari eta dantzariek beraien lana egin ostean, dena gertu arratsaldeko seiretan, laugarren ekitaldia abian jartzeko. Jende mordoa hurbildu zen Beasaingo kaleetan, korrikalariei beraien bultzada eman asmoz. Dena beharko zuten aurretik 168 kilometro eta 22.000 metroko desnibel metatua. Ez da ez, edozeinen esku dagoen balentria 100.000 proba. Irureun da iru korrikalarik emana zuten izena, baina azkenean 268 irten ziren Beasaindik. Euskal Herrikoak gehienak, baina baita atzerritik etorritakoak, espainiarrak, portugaldarrak, suediarrak, frantziarrak, poloniarrak, ingelesak, hungariarrak, kataluniarrak eta abar luze bat. Giro aparta, Mandubia aldean trikitilarien. Soinuak lagunduta iritsi ziren lehendabiziko korrikalariak. Guztien buru hortxe ikusten duzue Felipe Artige eta atzetik jarraika Imanol Aleson eta Javi Dominguez. Mandubiako gain horretan, azterketako 10. Kilometroan, ordu bete 6 minutu eta 45 segunduko denbora markatu zuen aurreko hirukoteak. Atzetik jarraika pare bat minutuko atzerapenarekin Joselu Albizuri Azpeitiarra eta Sergio Jainez Bilbotarra. Mandubian lasterketako 10. Kilometroan aurrean ziren 5 gizonek lortu zituzten ondoren Beasaingo helmugan ere lehendabiziko 5 postuak. Emakumezkoen mailan jaun eta jabe hasieratik Nerea Martinez iruindarra. Mendi korrikalaria aparta da Nerea ultratraietan espezialista eta beste behin ere bere nagusitasuna erakutsi zuen 100.000 proban. Hiru aldiz parte hartu du eta hiruretan gaiendu da bera. Mandubian 10. Kilometroan bigarren postuan irudiotan duzuen Maili Arrazola Donostiarra. 7 minutuko tartea ateratzen zion. Nerea Martinezek dagoeneko
baina egia esan hori ez da ezertxo ere 1000 bezalako proba luze batean. Gogoratu 168 kilometro direla. Hirugarren postuan jaionez hasi eta eskio itsasoko korrikalariarentzat bere laugarren. 1000 proba zen ekitaldi guztietan parte hartu du eta ongi asko daki indarrak neurtzen. Zumarragako irudiak dituzu hauek eta hor dagoeneko lehendabiziko postuan Imanol Aleson azkoitiarra. Atzetik bigarren postuan jarraika Sergio Yañez. Bilbotarra eta hirugarren postuan zetorren Javi Domínguez. Gasteiztarra, 1000 proba luzea izanagatik ere Javi Domínguez eta Imanol Alesonen arteko buruz buruko batean bilakatu zen. Irimo, bere 1935 metroekin 1000 probako hirugarren gailurra da. Aurretik, Usurbe eta Izazpi gainditu behar izan zituzten korrikalariek. Irimoko gain horretan ere lehendabiziko postuan Imanol Aleson azkoitiarra. Dagoeneko laino beltzak ere ageri ziren zeruan. Eta gauean, zaparradaren batero beste eta ekaitzak ere espero ziren. Bigarren postuan Santi Yañez, Bilboko korrikalaria. Honentzat bere lehendabiziko 1000 proba zen eta benetan bikain aritu zen. Honako berriz ongi zaildua da horrelako mendilasterketa luzeetan. Joselu Albizuri azpeitiarra. Urteek aurrera eginala ardo onak bezala hobera egin du Joseluk ere. Nerea Martinez lehendabiziko postuan Irimo gainean. Con un poco de calor. Esta berozalea Nerea Martinez eta sufritu egin zuen iruindarrak aurtengo 1000-eko ekitaldian. Maia Arrazola zetorren bigarren postuan Donostiarrak ere lan aparta egin zuen. Atzeraxeago hirugarren postuan hortxe ikusten duzue hirugarren emakumezkoa kamiseta zuriarekin Jone Urkizu, ondoren ezin izan zuen proba amaitu. Emakumezkoen artean Beasaingo helmugara 5 korrikalari bakarrik iritsi ziren. Jaionez hasi eta laugarren postuan Irimon, indarrak gordeaz, oraindik ere kilometro asko baitzituen aurretik. Atzetik aurreraka eginez, lasterketa bikaina egin zuen. Gorla aldean dagoeneko haizea, euria, eta gizonezkoen lasterketa buruan aldaketarik ez, Imanol Aleson lehendabiziko postuan, eta hor irudietan ikusten duzun Javi Domínguezek jarraitzen zion gertutik azkoitiko korrikalariari. Tximistak, oinaztuak, batek baino gehiago gustora hartu zuen, freskatu eder bat ere. Madarixako irudiak dituzu hauek lasterketako 43. kilometroa. Imanol Alesonekor 5:37 marka ezarri zuen. Jan, edan, galtzerdiak eta zapatilak aldatu eta berriz ere gurrerako prest. Paso tortua! Paso tortuga motel zijoala esaten zuen Imanol Alesonek, baina zer pentsatuko ote zuten atzetik zetozen korrikalari guztiek. Bigarren postuan Madarixako Anoa postu horretan Javi Domínguez gasteiztarra, Imanol Alesonekor 5 minutuko tartea ateratzen zion Javi Domínguezi. Eta bertan zuen Javi Domínguezek Felipe Artigue ere 3. postuan. Horrelako proba luzeetan oso garrantzitsua da jan eta edatea, eta horrelako xehetasunak ere kontutan hartu behar dira ondoren txakaldaldirik ez izateko. Kopetako argiaren laguntzarekin lehendabiziko lasterkariek erloko gailurra zuten esperoan. Handik Azpeitira jaitsi, Arauntza eta Etumeta gainditu ostean, Zelatungo lepotik Hernioko gurutzera igotzeko. Ondoren Tolosara jaitsi eta Aralarraldean egun sentiarekin batera lehen eguzki printzak ikusteko esperoan. Jaitsi. Hemen ura daukazu, ura hemen. Ura botellak arratzi bai mozu.